dira ja hilabeteak irakaskuntza publikoko sindikatu guztiak ari garela irekitzen negoziazio prozesu bat hezkuntza departamentuarekin. Gure borondate honez, saiatu gara bide guztietatik, egon gara mai sektorial guztietan, proposatu egin dizkiguten lantalde guztietan, eta zoritxarrek bide horietatik ez dugu ezer lortu. Hortaz, azkenean, ja ekainean, erabaki genuen presio moduan zerbait gehiago egin behar genuela, adostu egin genuen sindikatu guztien artean, eta hori ezen aspalditik gertatzen, ikusten dut soilik horrek ere adierazten duela, zen nolakoa den edo ze handia den irakasleriaren haserrea eta nekea. Lehenengo kontua da ikustea zen olako indarra daukan gaur eman behar dugun lehenengo pausoa, hori ere importantea izanen da, baina argi dago Batasun sindikalarekin segitzeko asmoa dugula, eta desde luego SLAP sindikatutik segituko dugu borrokan lortzeko hobetzea hezkuntza publikoaren kalitatea.